Maite Franco ipuin kontalariak aurkezten du. Zein ote da gaurko ipuina? Musika honekin asmatuko zenuten. Hoxe, Txinatik datorren ipuia da. Txinatik datorren ipuin zaharra, bezain ederra, baina oraindik ez duzue asmatu gaia zein ote den. Asmakizuna egingo dugu. Ea ba, ileak busti eta marrazkia hasi. Norote naiz ni? Ileak busti eta marrazkia hasi. Norote naiz ni? Jakina, ilea hau ez. Bai, oraingoan bete-betean eman duzue. Pintzela. Pintzel miragarria da. Gaur kontatuko dugun ipuina. Eta esan bezala Txinatik dator. Ze Txinatik ez dira bakarrik birusak eta gauza txarrak etortzen, istorio zoragarriak ere. Etortzen dira, iristen dira, ahoz hau. Kukua, ipuina, hasiko da. Begiak erne, belarriak tente, min gainatera, eta zuloan gorde, ni kontarita zuek, entzule. Bazen behin mutiko bat, Malian izena zuena. Mutiko pobrea, famili pobre batean jaiotakoa, etxe xume txiki, pobre batean bizi zena. Gure Malianek izugarri maite zuen marraztea, altzuen guztietan egiten zuen, altzuen moduan. Urarekin harriak bustita, edo egurretan labainarekin raka eginda. Aitak eta amak esaten zuten, ai, gure txikito egunen batean, margolari ona izango da. Agian, izan ere normalian garai hartan jende pobreak ez zuen lortzen olako lanbide politarik izatea. Aita eta ama hil egin zitzezkion gure Maliani, han geratu zen bakarrik. Baina, etzen kokildu, pentsatu zuen zeo zer egin dezaket dirua ateratzeko. Egurra salduko dut, egurra moztu eta herrian saldu, arraiak harrapatuko ditut. Esan eta egin, aitonamonei, herriko aitonamon xarrei lagunduko diet erosketekin, eta mandatuekin. Eta lagundu egiten zien. Trukean, txampon bat edo beste ematen zioten, eta horrekin, janari pixka bat, eros ezakeen. Baina esan bezala, Malianen ametsa margotzea zen. Eta goiz batez, herria zeharkatzen ari zela egurra saltzera zijoalako, Aranon konturatu zen, eskolan, kristaletik ikusi zuen, maisua marrazki eder bat egiten ari zela, pintzel batekin. Pintzela! Itzela! Nikolako bat izango banu, orduan bai marrazki ederrak! Izan ere, kobazulo batean egiten zituen marrazkiak, etxola ondoko kobazulo batean, lurrarekin eta lokatza taloiarekin alzuen moduan, baina pintzel batekin, sekulako gauza ederrak egingo zituen. Bat ere pentsatu gabe, eskolako atea ireki eta maisuari esan zion, maisu, salduko zenidake pintzel bat? Trukean, egunero egurra ekarriko dizut, eta arraiak, eta lagunduko dizut mandatuekin. Zesaten ari zara? Nik zuri pintzela saldu? Zu bezalako arlote bati? Zu bezalako kaiku bati? Zer egingo duzuzuk pintzel batekin? Hautsi egingo duzu, alden ere begibistatik. Eta Malianek alde egin zuen, baina ez horregatik tristatu. Ez, egun hartan, kobazuloan sartu eta ilundu arte ibili zen bezala bere marrazkitsuak egiten. Hainbeste denbora eman zuen, non bertan loak hartu zuen. Han etzanda zegoela halako batean, ahots bat entzun zuen. Eta ametxetan zegoelakoan begiak ireki ez. Malian, esna zaite txikito, esnatu, jainkoen oparia ekartzen dizut. Jainkoen oparia? Bai ametxe derra. Esnatzeko motel. Azkenean esnatu egin zen, eta ikusi zuen agure horrek nola ematen zion. Pintzel bat.
esan zion, pintzel hau miragarria da, kontuz ibili behar da, bakarrik gauza onak lortzeko erabiltzazu, eta baita zure burua salbatzeko. Eta hau esan da, desagertu egin zen, eta gure malean angeratu zen, baina ez esan dizu jainkoen oparia nola erabili daiteke, baina urrezkoa zen gainera. Pintzel bat ere pentsatu gabe, marrazkitxo bat egiten hasi zen. Zer eta belatza margotu zuen. Eta belatz horrek marrazkia bukatutakoan bizi hartu zuen. Ara, marraztu eta marraztu jarraitu zuen. Eta gauza guztiek bizi hartu. Orduan pentsatu zuen, nire lagunek ere, beharko dituzte gauzak. Herrira korrika jetxi, biharramunean, eta netxez etxe, galdezka hasi zen ze beharote zuten. Batik esan zuen, nik beharko nuke josteko makina, arropa egiteko. Eta josteko makina, marraztu. Eta tzan, hantxe begi biztan agertu, eskerrik asko! Beste lagun batek berriz erlojua eskatu. Eta noski, gure Malianek erlojua marraztu. Eta erlojua marraztutakoan, dong, dong, dong. Erlojua agertu, eskerrik asko, Malian! Nik esan zion beste batek. Nik maletatxo bat beharko nuke, nire aitari oparitzeko bidaiak egiten ditu, eta ez dauka gauzak nun eraman. Lasai, utzi nire esku. Maleta handi bat marraztu zion. Eta bukatutakoan, tzan, hantxe zeukan maleta. Eskerrik asko, Malian. Nik ere nahi nuke zerbait, esan zuen korrika azaldu zen beste lagun batek. Etxean ez daukagu arropa nun gorde. Lasai. Egin zuen armairu eder bat. Eta margotu. Eta gertu. Tzan, armairu zoragarria. Ze polita egin duzun, eskerrik asko, Malian. Nik ere esan zuen beste batek, musika entzun nahi nuke, batzutan aspertu egiten naiz etxean. Eta irrati bat margotu zion. Eta jakina, irratia margotu, ta irratia gertu. Nik ere musika maite dut, baina nik neu jo nahiko nuke, musika tresnaren bat egingo zenidak, Bai. Eta bai, bibolina marraztu zion. Bibolina marraztu eta bibolina agertu. Wow! Eskerrik asko esan zioten guztiek. Baina, Malianen ospea berehala zabaldu zen. Eta hiri hartako gizon aberatsaz bezain gaiztoa enteratu zen. Gizon aberats potolo gaizto horrek deitu zion eta esan zion, Malian, jakin dut marrazkiak egiten dituzula eta bizi hartzen dutela. Egidazu altxor bat urrez betea. Ez dizut egingo, bakarrik balio du gauza onak egiteko. Ez didazu egingo, egiten badizut eskatuko didazulako beste bat, eta beste bat, eta beste bat. Eta hori ez litzateke ideia ona. Etzen nuke bukatuko eskatzen. Eramantzazue zalditegira, zerbitzariok! Eta bum, zalditegian. Itxita utzi zuten. Zalditegian zaldirik etzen, animalirik ere bat ere etzen, baina etzegoen non eseri non etzan, ez zer edan, zer jan, sekulako hotza egiten zuen. 3 egun pasarazi zituen gure aberats gaizto horrek. Eta 3. egunean, begiratu zuen, behatxulotik. Bizirik ala hilda ote zegoen Malian. Eta ze sorpresa hartu zuen. Ualua! Badakizue? Zer ikusi zuen behatxulotik?
behatxulotik begiratzean, ikusi zuen zalditegia zena. Etxe bihurtuta zegoela, han denetarik zegoen. Ohea, koltxoi goxo biguinarekin, tximinia, sua piztuta, eta mai bat janariz betea. Aberatsa serrean hasi zen oihuka. Zerbitzariok, zoazte zalditegira, eta akaba ezazue Malian. Jakina oihuka esan zuen, Malianek entzun egin zion. Eta bat ere pentsatu gabe, egin zuen. Eskailera luze bat margotu, handik ihes egiteko, izan ere, altzen goitik alde egin. Atea erabili gabe. Eta eskailera margotu, eta txan, eskailera agertu zen. Malianek eskailerak igo, tik, eta desagertu. Ireki zuen atea, aberats potolo horrek. Ikusi eskailera eta igotzen hasi zenean, Malianek marrazkia puskatu, plup, eta eskailera desagertu. Malianek orduan zaldi bat margotu zuen. Eta zaldiak bizi hartu, eta trostan, handik aldegin egin zuen. Egunak eman zituen, trostan. Hiri handi batera, iritsi arte. Hiri handi hartan inorketzuen ezagutzen. Eta pentsatu zuen, hemen, marrazkiak egingo ditut, baina dirua irabazteko, ez bizi hartu eta dena gaixotu daitezen. Ez. Bakarrik bizia. Bizi modua ateratzeko. Eta orduan nola egin marrazkiak bizia hartuko ez zutenak? Bukatu gabeko marrazkiak. Eta horrela hasi zen, kuadroak saltzen zituen, baina denek galdetzen zioten. Zergatik ez dituzu kuadroak bukatzen? Nere estiloa da. Baina egun batean bat bukatu zuen. Eta berriz ere belatza zen, ze belatzako sondo ateratzen zitzezkion. Eta belatzak han hasi zen, bueltaka denek ikusi zuten gertatutakoa. Enperadoreak ere jakin zuen. Enperadore gaiztoa, beratxa baino gaiztoagoa, eta poteretsuagoa. Datorrela Malian hori, nere etxera. Etxera joan, palaziora, eta esan zion, Malian, egidazu, herensuge bat, ni are boteretsuagoa izateko, eta etxaiak nere beldur izateko. Boteretsua bai izango zara, erantzun zion Malianek, baina zu benetan, olio ipurdia besterik ez zara, gizon beldurtia zara, nola usartzen zara neri olakorik esatera. Guardiak, eramantzazue gartzelara, eta kendu iezaiozue pintzela. Kendu zioten pintzela. Eta orduan, enperadorea, pintzela hartuta, han hasi zen, herensuge bat marrazten. Baina herensugea marraztu arren, badakizue zer ateratzen zitzaion, behin eta berriz? Hori da olioa. Berriz ere saiatu. Eta behin eta berriro. Olioa atera. Olio ipurdi guztia. Olio guztia zarazu. Olioz bete zitzaion jauregia. Aldemendik. Olio guztia. Eta zazpigarren olioa margotzen, zazpigarren aldiz, herensugea margotzen saiatu zenean, zazpigarren olioa atera beharrian, badakizue zer atera zen paperetik? Zuztakigu zu kontatu! Orduan bai atera zen, sekulako herensugea! Herensugea enperadorearen atzetik! Guardiek bota zizkioten geziak eta era guztietako armekin lortu zuten mendean hartzea. Orduan, enperadorea konturatu zen Malian benetan
boteretsua zela. Eta pentsatu zuen bere laguna bihurtzen banaiz. Orduan bai, ekiko ditu nere gustoko marrazkiak. Atera zuen kartzelatik, eman zion diru bat, eta esan zion Malian. Azken aldi hontan, gaizto jokatu zurekin. Nahi baduzu hemendik aurrera, lagunak izango gara. Tori dirua, tori pintzela. Eta nahi baduzu, nire alabarekin ere ezkontu zaitezke. Bere alaba emakumetan gaiztoena zen. Maliane jakina ez zuen arekin ezkondu nahi. Gainera ze gauza itxusia, ez da? Aita batek esatea tori ematen dizut nire alaba. Gauza bat balitz bezala. Eta orduan, ez zuen ezer esan Malianek. Baina handi gutxira galdetu zion. Bueno, orain laguna gara, ez da? Laguna garenez, egingo dizu zerbait polita zure gustokoa. Gustatuko litzaizuke itsasoa marraztea? Bai, mesedez, marraztu itsasoa, eren zugeta oiorik ez, baina bai, itsasoa, bai, mesedez. Eta marraztu zion. Itsaso ederra, eguzkia eta guzti. Eta itsasoa marraztu, eta itsasoa begibistan agertu. Zoragarria, orain egidazu, ontzi bat, mesedez, nabigatu nahi dut. Eta egin zion ontzia. Eta ontzia nabigatzen hasi zen. Baina orduan gure Malianek margotu zituen sekulako haizeteak eta olatu tzarrak. Mesedez, olatu handiegiak dira, txikiagoak margotu, mesedez, txikiagoak! Txikiagoak margotuko ditut, ni pakean usten banauzu. Eta baita, hobeto gobernatzen baduzu, zintzoago. Bai, hitza ematen dizut, baina mesedez, gelditu, ondoratuko naiz. Eta bai, eten egin zuen hori guztia. Enperadoreak hitza bete zuen, pakean utzi zuen gure Malian betirako. Malian handik desagertu zen, are gehiago, inork ez daki nora joan ote zen. Baina txoritxo batek neri esan dit, aldegin aurretik, desagertu aurretik, horri bilizela, pintzel magikoak barra margotzen. Eta badirudi pintzel hoiek munduan barrena sakabanatu direla. Zorte pixka batekin, zuen etxean ere baduzue pintzel edo arkatz magiko bat, zuek nahi duzuen lekura eramango zaituztena. Egun hauetan ongi etorriko zaizu, itxialdi honetan, askatasun pixka bat sentitzeko. Eta baldin baduzu, agian konturatu espazara ere, oso erraza da, bakarrik ikasi behar duzu, pintzel miragarri hori, nola erabiltzen den. Eta hau alazan, ala espazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila, zuk nahi duzun lekuan. Eta gustatu bazaizu, holaxe, egintzazu.